Egunon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Gaur, Kantabrian gara Castro Urdialezen. Atzo Ondarroan izan ginen festagiroan, herrikoa garaile, eta hementxe gara gaurko honetan Kantabriako arrauna, momentu triste xamarrak bizitzen ari da, azken urte hauetan. Eta atzo albiste ona, hemen herriko arraun elkartearentzat garaipena lortu baitzuen plentzian, baina bigarren mailan daude, KAE Ligan eta bide luzea egin beharko dute Goruntz iristeko Kantabriako beste guztiak bezala. Baina tradizio handiko lekua da, estropada eremu bikaina, eta gaur gainera mamitsua, hor kanpokaldean mugimendu handia dagoelako, eta irudi bikainak momentu ederrak izango ditugu zuei eskaintzeko. Eta bestetik, aipagarria txanda oso kuriosoa ditugula, xelebreak atzoko emaitzen ostean, eta emakumeen lehiari dagokionez, matematikoki gaur txapeldun izan daiteke Orioko eskifaia. Ea zer dioen guzti honetaz Gaztain Azpijaunak, egunon Ibon? Baita zure, Mikel. Zemuz gara? Zoragarri oso ondo. Bueno, estropada eremu ederra da hau, eta hor kanpokaldeko itxura, mamitsua bintzat bai, hor mendebaldetik sartzen denarekin, Bai, aiza handia hemen horrela ikusita gure ikusleek ikuste dezakete hau lehun dagoela hemen brazomarri gurua, baino hor komolia libratu orduko, horren bate itxasorenako gorra jasoko dute. Aiza handia dabiltza oraintxe bertan, 28ko aizeak ere bai, iruditzen zait. Gaur, berez, eremu marinel honetan gaur treneruak kinak egiten, lantzak hartzen, eta bar, ikus ditzakegula, nire ustez izan daiteke momentuz urteko estropadarik itxaskutsu handiena izango duena. Eta Euskola Ligan momentuz, atzo bezala ez daukat batere argi, non egon daiteken bandera besteak beste, oraindik ur bizietan gaudelako, eta ordu batak 10 gutxiagotan, urak buelta emango duelako, eta bestetik nabarmendu nahiko nuke, hasierak honetan, denboraldiko titular handi, lehenbizikoa izan dezakegula, Oriok matematikoki Euskotren Liga irabazi dezakegu. Horretarako gaur nahikoa du beste puntutxo bat ateratzea Donostia Arraun Lagunaki. 8 punturekin bukatzen badu jardunaldia, matematikoki, naiz eta zarautzen punturik ez bildu, deskalifikatua izan, berdin, 8 puntu, berdinketa izango litzateke garaipen arraunenak lortu eskero, baina kopurua ikusita, aurreko estropada guztiak bera aurretik ibilieta gero, 2 izan ezik, orduan txapeldun matematikoki gaur bertan izan daiteke esan bezala Orioko kuadrilla. Bueno, Sara Gandara ere prest dugu, egin du bere bisita Portualdetik, grabatu ditu protagonista batzuk, eta gero zuzenean eskainiko dizkigu kirolarien hitzak estropada, txanda bakoitza amaitu bezain askar. Egunon, Sara, zer modu, zurea da hitza? Egunon, Mikel, Ibon ikusentzule, bai, uretan gaude, ikusten ari zareten bezala, momentu honetan, epaileak proba lanetan dabiltza, eta semaforoak funtzionatzen duen egiaztatzen aritu dira. Egia esan uretan hemen bare dago, kanpoaldean beste kontu bat izango da, eta izeari dagokionez ere bai, oraintxe bertan ikusten ari zareten bezala, banderak nahiko etzanda daude, haizearik apenas hemen, barnealde honetan, brazomarreko babesgune honetan, dagoeneko uretan protagonistak, Euskotren Ligako arraunlariak, beroketa ariketak egiten, entrenatzaiekin hitz egiten, eta epaileak ere uretan, dagoeneko dena dagoela prest Castroko estropada puntuagarri honi ekiteko temperatura, 24 gradu inguru, lainotuta dago ikusten ari zareten bezala, euririk ez dago iragarrita, eta ikusiko dugu aurko egunak zer emango duen protagonistekin beti bezala, txanda bukatu bezain pronto hitz egingo dugu, eta goizean ere, Portualdetik ibili naiz batzuekin eta bestekin solasean, eta esate baterako Juan Maria Etxaberi, Arraun Lagunakeko entrenatzaileari galdetu diot, Oriok Liga matematikoki irabazi dezaken astebukara honetan, nola dauden neskak, nola ekingo dioten gaurko estropada honi, entzun dizagun bere hitzak. Bueno, demoraldia ikustena, Orio puntxo bat gure minio gehiago dagoela momentuetan, eta horri buelta ma behar dugu, osaiatu behar dugu, hortan nik ez. Ni uste eta atzore estropa neko kompletu ingenula, hor niko ingurun bili ginela, eta hori dela bideak jarraitu berra, azkenean momentik estropa politak atzen dira, interesgarriak, eta gaur beste estropa gogor bat izango da. Agian detaile batzutan faiatu genula, eta gero eguraldiak kapritxosoa da, batzutan eman egiten dut, beste batzutan kendu, eta atzokuan guri kendu zigundana beste batzui eman ziena. Orduan borrokan jarraitu behar da, lanean jarraitu behar da, ez dago beste aukerarik, oandikan estropa geratzen dira, eta hemen azkenean asteburu orokor batean begiratu behar da hausnarketak egiteko, eta gaurkoan atzoko sentsazio nahi usten diogun, eta punto. Sensazioak, lehengo igandeen getarien bastante polita eta genuen, atzo
atzo ere, bueno, ez genuen estropa txarrain, ez? Baina beste gobia izan zian da ez besteik. Ta gaur gure sensazioik onenak bilatzea ateako gea, bigarren tanda gor hortan, eta bueno, gu guri egitea eta geho ikusikoa ze pasatzen. Gure estropada nahiko txukuna egin genuen, igual ez borobile, azkeneko luzien rimotaz eta altu egi junginan, baina bueno, nahikoa txan irabazteko eta zentzu horretan oso pozik gauz eta beste punto bat ondarra bitxarrari, eta bueno, gaur beste estropa bat izango da. Bueno, protagonisten hitzak, Ibon Gaztañazpi, eta jator, adierazpenak egiterako garaian, burua hotz, hor ikusten da, itxas gizon hauen ibilbidea, esperientzia eta egoera hausnartzeko gaitasun handia, ez? Bai, goizean goiz eta nola baitere atzokoak utzitako ajearen berri ematen, ez da, Osertz, Iñaki Bera, Iker Zabala, eta bestetik oraintxe entzutenen nintzela, hausnarketa egiten duena, Mikel, zeinen sortekoak garela, horrelako testigantzak besterik gaben moliara egun eta hartzeko aukera daukagulako. Bai, beste kirol batzutan... Beste kiroletan gertatu, bueno, orain... Zaskibaloia behar bada alde batera utzita, beste kiroletan ez da inerraza... Zintxa, futbola eta ze bihurtu den, hor komunikazio agentziek. Gauden horiek txirrindularitzan eta hurbiltasun hori badago eta hori babestu behar da. Nik uste dut ikusleen mesedetarako eta azkenean ikusleak dira kirolaren ardatz eta batzuk bertan direlako, beste batzuk bazkide direlako, beste batzuk ordaindu egiten dutelako produktu horiek telebistaz eta jarraitzeko argi dago. Besteak beste ikusleak aipatuta, Ibon, hori falta motatzen dugu, zorioneko gu, gehienak telebista ikusten izango direlako, ez lehiala direnak, baina ikustea Brazomar inguru hau hemen horrelako jende kopuruarekin, hemen herriko trainerua aritzen denean eta kantabriarrak puntan direnean eta hau jendez gainezka izaten bai. Hau kabitu ezina eta sartu ezina eta databetan askotan ezagutu. Bueno, eta begira hor kanpokaldean, begira kanpokaldean zeitxura duen estropada eremuak eta, bueno, aipa dezagun, mareari buruzko datoa esan dugu, ordu batak bost gutxiagotan, ordu zue datua izango dela itxas bera, eta horrek markatuko du, beti markatzen duen bezala, ez bakarrik itxasoaren egoera, baizik eta orotara, naturak momentu hortan eta hurrengo minututan izango duen joera eta aldaketa. Koefizientea Ibon lehen ere esan dugu, 86koa, poliki beruz dator, orain eguerditik aurrera 92ra joango da, baina aipagarria da, ez, altua dela eta itxasoak antzematen da garbi itxasoak eragin hori, ez? Urmaza asko gehiago mugitzen da koefiziente hauekin, da ez hori bakarrik, haize aldaketak ere bortitzagoak izaten dira, eta nik ez dakit, garai hortan dena mugitzen da nolabait ere, eta mareak ere bai. Eta ez dira sineskeriak, datuak da, eta, bueno, azken urteetako behaketa honek, hori arrantzalek eta base egitena, geu ere ari gara ikusten entrenatzaileak ere bai. Atzo esan genuen, marea biziak, eta normalean, gauza raro gehiago, eta desberdintasun handiagoak ontzien artean. Bueno, horrela dugu sailkapen Euskotren Ligan, 3 estropada falta dira, orotara 14 jardunaldi, momentuz, Oriok 42 puntu bederatzi aldiz izan da azkarrena, Arraunlagunak 2 aldiz nagusitu da, 35 puntu, gero Donostiarra eta Tolosaldea, atzo Donostiarra Tolosaldearen aurretik eta hori oso garrantzitsua haientzat. Nadet Agirre, 34 punturekin begira non dagoen, hortxe gaur bertan puntu bat bilduta, ikusiko dugu nola geratzen den sailkapena, baina eskura du baita ere Orioko patroiak EITB-ren saria, EITB-ren 40. urteurrena ospatzeko eskainitako saria. Eta kaleak, lehen kaletik Orio, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Donostia Arraunlagunak, laugarren kaletik Tolosaldea, eta guazen eskifaiak aurkeztera, Patxi Frantzesek aldaketa askotxo, rotazioak ikusirik duen abantaila zelkapenean, aproposa aldaketak egiteko gaurko eguna, besteak beste, arruti bueltatu da berriz ere hor istriborren
hanketi. Eta Baborrean nagore urdanpileta, gutxira frantzesek 6 aldaketa egin ditu, Baborran sartu direna, Baborrean urdanpiletarekin batera Uxue Urra eta Noa Biaino, Estriborrean Ane Arruti, Alane berezi hartu eta aurrekalari Mireia Uranga, Mikel. Bueno, Donostiaren artean Urtiz bereak ere mugimentua bai eta alkorta, aipagarri nola pasatzen den banda batetik bestera. Hori da, ara zer egin duen, bere jokaldia. Maili Puig sartu hirugarren tosta Baborrean, Maialena alkorta hirugarren tosta Baborretik, 5. tosta Estriborrera, Angela Castro Estribor espaldara eraman du eta gaur atxeden Oiane Labaienentzat gainerako tostak atzoko arraunlari bera. Bueno, Etxabe entzun dugu eta Etxabe mugimenduak egiten ari da etengabe. Eta hanketik Uribarrena eta Belartieta izango dira gaur, atzoko apustua mantentzen du, hor behintzat bai. Deigarriena, Elisabet Pescadorren kokapena urte osoan 3. tostan aritu den arraunlaria, 5. eraman du Etxabek, Lorena Gartzia 3. tostarat, beraz tosta horiek trukatu egin dituzte, Lucia Kanal Estribor espaldatik Babor espaldara, eta gaur atzo jokatu gabe sartu den arraunlaria Ania Perez. Bueno, eta Tolosaldean ere mugimenduak badira, gaur Uxune Urkia izango da, Ababorren hanketik, Gurutxarri ere horre nolabait txopa aldera ekarri du, eta hau ere, seguruenik behar bada atzokoarekin oso posik ez, eta gaur zerbaiten bila. Ara mugimendua, Mikel. Mireia Bizente, atzoko Baborrankekoa 4. eraman du. Hanketik Uxune Urkia sartu du. Irati Hernandezek eta Irati Gurrutxagak 2. eta 5. tostak trukatu egin dutuzte. Itxaso Aranburu, 4. tosta Baborretik, Estriborrera. Eta Ane Zelaia ere, 3. tostatik 5. Malen Oiartzabal sartuta. Beraz, erostarbek zerbaiten bila, dantza handi samarra eta honek ere, errota martxan jarri du. Kontua da, playoffa saiesteko 3 estropada falta direnean 3 puntuko koska dago, eta aldapaia handitsua da, eta horrek esan nahi du, izugarrizko aldaketa ez baldin badator, Tolosaldeak playoffa hortxe duela, urrengo erronka bezala, noski tartean Donostian ere saiatuko dira, maila ona ematen, eta gogoratu playoffeko aurkariak ETE Ligako eta Galiziako Ligako 3. izango lituzketela, eta momentuz ETE Ligan 3. deustu da, eta Galizian berdinduta daude Tiran eta Mugardoz eta Akabanaren artean ateratako trainerua 44 punturekin. Hoiek gaur arratsaldean dute leia Kastropolen, eta, bueno, aipagarria da, atzo hemen Kastron Hondarribiak irabazizuela, Ibaika hortxe da, zerkapenean 2. 4 puntu daude bien artean, eta biak automatikoki, matematikoki gora joango dira, errenta izugarria bai dute deusturen aurretik, eta Galizian igotzeko izango direnak, urrengo urtean liga honetan, Kabo eta Txapela izango dira baita. Hor, arrokak ikusi ditugu, Ikeragarrizko itxasbera gaur ere, eta oraindik ia ordu bete falta da, atera kontu. Eta bestea, Mikel, batez ere 2. kaleak eta lehenbizikoak orain urak hemen barruan olio putzua bezala leun ikusten ditugu, baina hemen Don Luis izena du, ezta? Aukaia Don Luis. Don Luis, libratzen dutenean kanpoko barra harri gurtzi hori, kolpea beldurtzekoa jasoko du batez ere lehenbiziko kaleak, Hemen etorri garenetik antzematen da, horren mendebaldetik indartxu sartzen dela. Kanpoan ez da giro, ez denez giro. Hemen ontzia kokatzeko eta inolako arazorik ez, patroientzat, ez da arraunarientzat ere. Lasai daude, epaileen agindutara kokatuta. Eremu berean ze egoera ezberdin. Bai, semaforoa berdea da, jadanik, eta ekin diote. Bai. Aitzakiarik ez? Gero, etorriko dira, aitzakia. Hor, kanpokaldeko mugimenduak izan da. Han arazoak izango dituzte. Aulki mugikorrarekin, orain txari dira jokatzen Munchen, Mikel, Europako txapelketak. Bai. Eta han esate bateako ezberdintasun handiena horixe, eremu berean, erabat egoera ezberdinak, hemen, tostako arrankoetan, itxasuan gertatzen. Ordorte! Hemen Donostiarrak momentuz Orio eta Arraun estropadaren buru hartu nahian, da 40 segundoko lanean ja ikusten da Tolosaldea eta Donostiarrarekin duten koska, Hemen hori jo. Nire ustez, kalea ere dezente hobea, ateratzeko lehenbizikoa, Bai. eta bigarrena, kanpokoak baino. Gero ez, orain bai.
alderantziz hor kanpora irtetzen direnean, lehen astindua. Bai, astindu gogorra eta errepunpa eta kaos gune handiagoa nabarmena. Begira, Donostiarra nora etorri den propio, babesaren bila. Mendebaldeko basoko giroa dabil gaur. Traineru bateko atzerapena, Tolosaldeak eta Donostiarrak, eta aurretik Orio. Bueno, beste burruka egun bat, Orio eta Arraun Lagunaken artean. Arraun Lagunak dagoeneko, ranketa luzatuta 36 paladan. 2 segundo. 37 paladan. Bueno, ea ba. Menorio, ritmoa. Bere ala, ur nazietan. Bai. Buru bela. Oso nazietan, 35 paladan. 2 minutuko lana. Horain hasiko, hori erretzen, itxasgain hori, petreltzen. Eta ontziak Zambuluka. Erne, Tolosaldea 5 segunduko atzerapenarekin. Donostiarrak 3ko atzerapena du. Atzo ipagarria da, Donostiarrak batipat bigarren luzean eta maila polita eman zuela. Bai, eta oso gertu sartu zen. Horain kanpora, itxasua bezala izea baborretik sartuko zaie, babor lan askatzen du traineruak. Nerea Perez entzun dugu. Donostiaren arteko lehiare beti dago bizirik, ez? Erne orain, Donostiarra eta Tolosaldearen artean segundo bakarra. Horain, dagoeneko, balantzaka traineruak. Eta mendik aurrera, bien arteko diferentziak handitu ingo dira. Tolosaldean gaur ere, patroia mondarain. Ara. Nerea Perezak amarrekoa. Ritmo, normalean baino ritmo basuagoan denak. Beste estropada batean sartuta jadanik. 33 paladan begira orain Oriok zer egin duen. Zikin hori nola baitere, bueno, zaiesteko, estriborrera, edo bestea da, eraman egin duela giroak, haizeak eraman egin duela. Hor dagoeneko zuritasunak ikusten dira. Eta haizea, 24-25 kilometro orduko ipar mendebaldetik hor ufada indartsua. Orio Donostiarraren kalean da, Bueno, baina tarte txoa dago. Segundo batera hurbildu da Arraun, Donostiarra ere ondo. Esan daiteke hor kanpokaldean, oraingoz, diferentziak ez direra handitu, Tolosaldea ere mantentzen, barruan lortutako abantaileak dira. Bai. Mikel, eta epaileak ikusi ditugu, eta beste aldeko ere, bueno, zan behar dena esaten dugu, nik aurten egiten ari diren lanarekin, oroar iruditzen zait, pauso bat eman dutela. Ondo. Beti ez dute asmatu, inork ez dugu beti asmatzen, baina iruditzen zait, aurrera pauso bat eman dutela, eta nabarmentzeko. Eta ausartago dabiltza. Ausartago eta konfiantza gehiagorekin, teknologiak eskura jarritako datu hobeto kudeatzen, eta bai. Ados. Kontuak berdindu egin dira kanpo galdean, Segundutxo bat Oriok Arrauni, eta segundutxo bat gehienez bitarteka Donostiarrak Tolosaldean. Eta beste nabardura, Mikel, baldintza hauetan kanpoko ziaboga hori oso bihurria izango da. Urbil dute. Giratu ezina izango da. 50 metro. Haizeak ez dira utziko eta olatuak ongi giratzen. Haitzea ipatu duzu, ia 50 urbildu da, orantxe bertan. Zera kontuak. Arraun Lagunak oraintxe, hortxe, hori horekin. Bai, ematen du hor jo dutela Sabiotxoa urbilago iristeko eta... Han, Ea ba. Zirabogak. Begira, Donostiarra pila. Arraun bera aurretik, Arraunen branka aurretik. Bai. Arraun pasa egin da. Bai, trabestu gabe, begira zenbat. Orain kostatzen da, orain giratzea kostatzen da. Bigarren kaletik Donostiarra ere bai. Eta Tolosaldean ere bai. Orio bakarri mantendu du. Bai. Eta Orio ere tira egin du, gutxiago baina tira egin du. Bai. 5 eta 54,
hor gurutzatuta zirenean Orio eta Arraun lagunak entzat, baina irten garbi Orio aurretik, segundu, bueno, begira, Arraunek olatu hartu eta segundu bat ematen du Arraunen alde orain GPS-ak. Ziabogan 5:34 bientzat, Donostiarrak 5:40, Tolosaldeak 5:41, orain Arraun 2 segunduko errentarekin Orioren aurretik. Orain kontua da, Arraun lagunakek bezala Oriok aukera dutela Baborrera joateko. Donostiarra eta Tolosalde aurren ez urren atzean utzi dituztelak. Uste dut orain bai, orain poparian diferentziak handituko direla. Era bat estriborretik, hor argi bili behar dute hankekoek, patroiari laguntzeko. Atzean berdintasuna, Donostiarra eta Tolosaldearen artean, Ara. Esan du, ez da okurritu ere zerbait Baborra izan die, Orain, bai, estribor lana, baina bete-betekoa, Umei erakusteko moduko estropada, estribor lana orain. Estribores, trabajo. Vas, ahora, carga, atrás. Vas, hagámonos más fácil. Atrás. Urakarro asko hor. Kaleari eutxiz. Begira, Arraun, olatuan begira. Begira, Baborrankeko hori da. Bai, belarti eta ongi. Eta ia Oriok ere bai, segundu batean dira. Erortzen ari direna Tolosaldea eta Donostiarra 10 eta 11 segundu. Nik uste baino, trabesetik, oso trabesetik, zeharkako olatua. Arriba, equipo, sois las putas amas, me lo creo, venga. Paciencia. Begira zer diren, Astudillo, patxada. Hogeita hamabost palabra, Ia trabes sartzen olatua, Astindu, latza eman dio, bainen eta aineruari. Horrelakoetan ofizioak balio du eta indarrak ere bai. Gero, Mikel, hemen, zango dut, elmugaldera hurbilduala, olatua ere norabide aldatu egingo da, atzetik jarriko da, txopati bezala. Baina orain era bat trabez. ¡Vamos, equipo que cuesta! ¡Vamos, Ane! ¡Arriba! Bueno, garaipena nahi dute, Arraunekoek, baita Oriotarrek ere jakina. Ara, begira. Trampaldore igota, Andrea Astudillo, ez dugu askotan ikusten. 2, 3, ¡vamos, otra! Tolosaldea Donostiarraren aurretik, gerne atzean. ¡Arriba, Betty! Tolosaldea 3. kokatu da, 2 segundo Donostiarrari. ¡Ahora! ¡Disparo, saca mano! ¡Saca! ¡Va! ¡Un segundo aurretik gaude! ¡Ahora, carga! Erritmoak gora, Oriok erritmoak gora egin du, Hor olatua, goita amasei paladan. ¡Atrás! ¡Disparo atrás! ¡Acá! Bueno, bolita, oso bolita jarri da, lehia. Eta ari dira hurbiltzen babesgunera, Azken metroi begira. Olatuaren norabidea aldatzen. Arraun bere kaletik. Begira Orio. Bai. Bigarren kalearen jabea Donostiarra urruti da, eta aldatzea, erabaki dute hori aprobetxatzeko moduan ziren, eta horretan ari dira. Bueno. Arraun Orio, Arraun, pare-parea. Hore askoa, bitozta. Parean jarri da horrein Orio, Bai. Eta orain leunean. Hor duzu atzean herria, hemen dira. Ze burruka polita. Oso parekatu. Pare, antoaz, Ederra irudia. 20 paradas, ahora, atrás. Ea nola bukatzen duten. Olatutxoren bat, dagoenean hori aprobetxatzea erabaki horra izango da. Goita amazazpik erdi, Orio hartu dut, orain Donostiarrentzat, Arraun lagunakeko entzat. Beste bat. Goita amazazpik paladan Orio gora eta Arraun lagunak 2 palada gutxiago joz. Sácamonos equipo, Olatuan. Ea ba, zer burruka polita hor bien artea. Orio, buru hartuta, aurretiz hartuta, matematikoki gaur bertan liga erabakitzeko gogoz. Arraunen kalean dira, 3. kalean, ontziak. Orio Baborrera bidali du orain. Estriborrera bidali du. Lehorraldera. Bai. Tolosaldea bestetik 4 segunduko errenta hartuta 3. Donostiarraren aurretik. Zuzendu du, Agirrek. Bai, baina, orain ez dugu ikusten hola olatu haundirik, justu, eta Oriok badu errentatxo azken metrotan sartuta. 150 metro. Arraun etorri da Oriotarren parera.
disparo! Tostaren bat aurretik ikusten dut hori jo, baina... Horren joaldia arraunek, horren joaldia. Azken txampak erabakiko du hau bideo finisha prez. Arraun biziago bezala, edo abiadura gehiagorekin. Une batean bai. Hala, oain hori jo. Izugarri amaiera. Orio arraun Orio. Zer da hemen? Zer da hemen? Ez dakiz ere Zer da hemen? Orio igual, Orio iruditu zaite. Zema tosta la ordena? Ez gehiago. Hirugarren Tolosaldea dator. Tolosaldea, bai. Kronoa arraunen alde gelditu dute, 11:09:46, hori 32 eunen gehiago, Ikusi beharko, kokalekua eta finisharen. Gure artean tartetxo bat badago, ez handia, baina 10 metro. Eta kokalekua agian erabaki horra. Momentuz arraun jarri dute goitik, 11:09:46, Orio 11:09:78, hirugarren Tolosaldea 11:20, Donostiarra laugarren 11:23. Horrentxe zuzenketak egiten. Bai, baina uste dut arraunena... A ber, ematen du datuak zehaztuko dituztela, esaten didate agian Orioren aldekoa izan daitekela. Irabazi egin dugu izan hori esan diote eta efectivamente aldatu da. Hala izan da, 11:09:46 Orioren alde, arraun lagunak 11:09:60, 14 eunen Orioren alde, matematikoki Orio txapelduna da beraz. Bueno, betaurreko aditut, zuk zu bizta hobeagoa, alare asmatu dugu, Ibon. Bai, olakoetan denetan ez, baina olakoetan. Atzo zirruenarekin ere bai, azkeneko kolpe hori. Ez da erresa, izan ere epaileek duten lerroa eta gurea. Hori batetik, eta gero bideo finixarena eta balizena, beti ez da paralelotasun berdin izaten. Alaxe da. Oriok 11:09:46, bigarren arraun lagunak 11:09:60, 14 eunen Oriotarren alde, matematikoki hirugarren aldiz irabazi dute Eusko Tren Liga. Eta bestetik aipagarria, Tolosaldeak itxaropena mantentzen duela, azken momentura arte hor, Zarauzko ikurrinean bi jardunaldi eta, burrukarako hortxe dira, Hor da, Patxi Frances, Oriotarren prestatzailea, berarentzat oso garaipen handia da hau, iritsi klubera, iritsi elkartera, eta aurrenengotik garaipena. Serio asko, Liga irabazita. Bueno, gero izango du, txantxetarako momentua, baina bera hor estropadaren bueltan beti konzentrazio handiarekin eta seriotasun handiarekin ibiltzen den gizona da. Zailkapenean 46 puntu Oriok, arraun lagunakeko 28, eta Oriok irabazitako jardunaldi kopurua 10-ekoa. Hementxe bideo finisarekin horixe momentua. Koazta, hori xatera dio. Aurrekalariaren arraunaren pala. Bai, hori da. Bueno, irudia argigarria da, zorionez, eta ez dago inolako istilu biderik. 11:09:46 Oriorentzat, eta amaiera oso polita, egia esan bien arteko burruka, hasi eta buka, ikaragarri, ikusgarria izan. Sartu gintzai garrun lagunak, azkeneko minutu horretan, Aurrera Zaragandara! Nadet Agirrerekin nago hemen, zorionak, bi aldiz. Eskerrik asko. Bandera gaurkoan, kosta izan da, Bai, azkenen, ja puntutxo, bentaja handiak ingina zen, da, guk bai gure kamilo egiteko, eta, aprobetxatu deu. Azkenen nuain, estropada garrantzitsu datoz, eta pixkat horieta baita ere, fresko aiatu nahi deu, eta, oso guztua, azkenen gaurko helburua zen, beti bezala banderan bila jutia, eta gaurkoakin liga baita ere, matematikoki eskuratu deu, da, hori kristona da, hori jontzat. Egia esan, emozioa azken unera arte, helmuga zeharkatuta ere, ez dakit bazenekiten, edo hor barrutik, ontzi barrutik atzematen da, lehenago sartu zaretela, edo ez? Hemen bukaera alden ikusten nula proba pixkat gu aurretik genula, baina gero horren pixkan ere kalea abialdu nau, da hor sartu dira bukaera alden pixkat, egila da, geho bukaeran
azkenen ez tezula jakiten ez, gaina ez datizu foto fini, eta orduan, irabaztiak hau, como bigarren geritzia orduan, isilik egon da, entzun da, hoxe. Nadet, jakin nahi dugu nola dagoen itsasoa kanpoaldean. Hemen, leheno beroketa etorri geanen, hemen banderak moitze zian, oan egila da ez diala moitzen, baina jabein barra hori pasata exigentzia dago, moituta dago, eta gaina, kanpoko largon ni ustez nire kaletik ani joan, baina asko sartu naiz behaien kalen, eta bueno, hoxe, aiziak deba ikerri botatzeu. Zorionak, gozatu, eskerrik asko. Zuei. Zorionak, hori jotarrei. Hirugarren aldiz liga 2019 lehenengoa, 2020an bigarrena, eta orain 2022an, joan zen urtean Donostia Arraun Lagunak nagusitu eta gero, hemen da. Beste dato bat, joan zen urtean Arraun Lagunak nagusitu zen hemen, 11:30 eta horio, segundu bat eta 58 eunenetara bigarrena izan zen. Beraz, bien arteko burruka, hor dago, azken bi urte hauetan. Zeinen argigarria, nadeten adierazpenak, zeinen argigarriak izan ez, bigarren kalera bota egin hau konturatu ere egin gau. Nadeta Agirre bezalako patroi bat, ofizio ongi izagutzen duena, jakin, itxasoaren kolpea jasoko duela eta hala ere itxasoak eraman. Lehenengo luzean, 5:34 horiok, 27 eunen gehiago kanpoko balitzetan Arraun Lagunakek. Eta bueltako luzean, Arraun Lagunak bizkorrago, 5:34 eta 81 zentesima, horiok 14 euneneko gehiago. Orotara, horio nagusitu da, 14 zentesimako tarte txikiari esker. Tolosaldea 3. amaikara, Donostiarra 13. Eta beste irakurketa bat baita ere, une batez Tolosaldearen ikuspegian jarri eta playoffari begira eta bar, estropada eremu honetan, hor bigarren luzean ondo moldatu izan horrek emango diola konfiantza playoffera joan behar baldin badira, Bermeoko urak garai hortan, gaur hemen Castroko kanpokaldeko urroien antzekoak izan daitezkela hori azpimarratu behar da. Bai. Eta gaur hemen ondo jardute horrek behintzat konfiantzari dagokionez, bere eragina izango duela. Nik iruditzen zait eta oraindik asko falta da playoffetarako eta ez dakigu Donostiarra izango den edo Tolosalde izango den, Zarauzko bilardunaldiak falta direlako. Bai. Baina une hauetan, Mikel, dezenteko koska ikusten dut Donostiarra edo Tolosaldea eta Eteligako 3. artean. Bai, hala dirudi. Bueno, zelkapen amentxe da, 46 puntu matematikoki txapeldun hori jo, eta 10 aldiz azkarrena izan eta gero. 12 estropada jokatu eta 10 aldiz nagusitzen den klubari, txalotu, zorionak eman, eta urrengo asteburuan, noski saiatuko dira Zarauzko ikurrinaren bila, ez da dudarik, baina urrengo asteburuan jasoko dute Eusko Tren sari hori. Eta EITB-ren saria, patroirik onenak jasoko duena, zailkapen honekin dugu, Nadet Agirre errenta handiarekin 37 puntu ditu, eta Andrea Astudillok 30. Zer gertatzen da hemen? Nadet egia irabazia du, baina personalizatutako saria denez, jo dezagun naiz eta bere elkarteak irabazi. Bera ondo esi jartzen bada eta ezin baldin badu parte hartu zarautzen, ez duela punturi bilduko. Eta litekena da hor bueltatxo bat etortzea, baina ez dirudi, eta ez diogu opa noski. Hori, baina gerta daiteke. Eta horregaitik gauza bada matematikoki txapeldun izatea, Euskotren ligan diren bezala, eta bestalde, matematikek oraindik ez diote emango EITB-ren sari hori Nadet Agirreri. Baina, errenta handia, dudarik gabe, hortxe dago. Hori horren inguruan, aipagarria iruditzen zait, pasaden astean bezalaxe, Nadet Agirrez gain, 19 arraunlarik, 19 estropalarik arraun egin dutela zeran, asteburuan, larun batean eta igandean, eta horrek ere, talde kohesioari begira eta asko ikeragarri laguntzen du, datorrenari begira. Beste datu bat arrautzaleontzat eta Euskolabel ligako estropadei begira. Emakumeen txanda honetan, haizeak, bataz besteko abiadura, 20 kilometrokoa izan du, 20,3 kilometro orduko. Eta aintzat hartuta, lehenbiziko minutu terdian, eta azkeneko minutu terdian, estropadaren laurdena edo ia eren batean, haize oso gutxi. Urbiltzen ari dira jadanik hori jotarrak, CaixaBank bandera jasoko dute.
11-0 eta estropada eremuko marka 11-0-6koa da, Babitu, hemen seguruenik bain denak ez ditut gogoa, baina itxaso nasiarekin jokatutakoak izango ziren aurreko edizioak. San Juanek 3 garaipen ditu hemen, 2015-17 eta Oriok gaurkoarekin baita ere, 19-20 eta 22 hain zuzen Oriok Euskotren Liga irabazitako urteetan. Joan zen urtean esan dugu lehen, arraulagunak izan zen azkarren. Hor markak irorik ez daba, Saria, Jose Luis Romanen eskutik elastikoa, Euskal Irrati Telebistako komertzial arloko zuzendaria bera, eta ikusi Nadet Agirreren irrifarrea. Posik eta inoiz baino alaiago ikusten dugu Orioko patroia. Talde osoa dabil ongi eta bera ere konfiantzarekin eta posik. 8 harrera, Naula jaunak, zuko presidenteak lehentxego esan dugu, irabazi ezkero. Ratxaldeko garruntzeko 8 izango du. Arraunlariei jarrez. Liderra eta txapelduna. Hor da, zari guztiak jasotzen. Nadet Agirre, CaixaBank banderaren 7. edizioa da gaurkoa emakumeentzat eta gero jokatuko dena gizonezkoena 10. Eta Badiola jaunak emango dio bandera, CaixaBankek estatu mailan hor kantauri aldean duen zuzendariak emango dio bandera Nadet Agirreri. Hor malkotan ikusi ditut, Begipare bat eta bi baino gehiago. Garaipen ederra da, garaipen handia. Eta emozio handiarekin, hankeko barrutin. Hor da banderarekin. Nadet Agirre. Arraunlari guztia xuti. Bandera ospatzen dute, baina ligako garaipen ere bai. Dena. Datorrenari begira, horrelako botikari. Datorna, zarau, pontxak eratzen betzai. Zira berriro bueltan. Lege honez irabazitako bandera hor gorde, eta berehala izango dira. Arraunak altxatzeko pronto. Emozio handia, posa, lortu dugu, eta gainera, behin liga irabazi eta gero presioa ere kendu egiten diozu zeure buruari, demoraldia, behitu fruto handi batekin behintzat bideratuta dago. Borobiltzea falta. Hori da. Mikel nabarmendu nahi nuke arraulagunakin azte burua, Gaur oso gertu, oso lehiakor. Orio nagusi da, ez dago zalantzarik, baina hain urruti ere ez dago. Urbil dira. Gora arraunak, sorionak Oriotarrei. Matematikoki Euskotren Ligako txapeldun eta gaur hemen Kantabrian Castro Urdialezen CaixaBank banderaren garaile. Iragarkietara goaz, berehala gizonen lehia.